Aralar Kirolak, Ataria Irratiko Kirol babeslea. Arratsaldeon, Jose Ramon. Arratsaldeon bai. Hementxe gaur, konbidatu berezia, oso berezia niretzako behintzat haundia, eta dugu Jose Ramon Iruretagoiena, izeta bigarrena. Hasiera 50 urte. Bai, hortzen da bai. Eta aspaldiko arrekasotzailea. Bai, aspaldi xamaregua, bai, aspaldi xamaregua. Hau arrekasotze bezala ezautzen dugu, baina aurreneko plazatzeak esango benduke 1988 inguru bartan Bai. segan izango zen, ez? Bai, txapelketa bat antolatuan, gazte mailakoa behin ateatzianak eta antxe parte hartu eta gero jotu nien. Oida? Eta hoxe, bi atealdi horiekin da gehiagi, gustatu bandik asko jazaiak mundu baino kiston salsa da jendiak entremontu egota. Bai. Da gero argian biri hartu nien bai. Askotan esan dugu, segalarien kirolaniko zegala talde bat osoa eman bizu, eta hala ere, hor txibiltzen dira, baino gehiago, baina Bai. Eta ondoren harria. Bai, Harria, bai, ondo sarture. Bai, hasi nahi aurruna, beti ez, hasi aurruna eta pixkana, Bai, 89an, Bai. leheno komentatzen haitu gehan, nire aurreneko ikusitako zeak, urnietan izan zen, 1 kiloko Bai. kubikoarekin txapelketa moduko bat antolatu zen, Bai. Telleria, Landarbide eta bai, eta hirurok. izango joan, Bai. bai. Eta, handikan hasi eta gaur arte. Bai, gaur arte. Hor, bagina gora bere izan dira, lesiluak oso gutxi izan dakoak, nik azkeneko lesilu indartsu bat izan zenun, 5-6 bat hilabete geldik egon biharrekoa. Bai, ointxe Bai. urte pare bat. Bai. Bai. Urte. Eta, horrek ere ekarri zituen gauzak, esku bakarreko lan hoiei, nik uste gaina handik etorri izango zira. Bai, handitxe, geldion barregon, esku bat egin zita. Handitxe, etorri bai. Hainbeste marka, hainbeste txapelketa, danak esaten hasi eta bukatu ezin izango benduke, baina apustuak izango ditugu aurrena lehendabizi. Apustu batzuk jokatuta zaude, batzuk irabazi, besteak galdu ere bai noski. Bat aurrenekoa zertzan, Landarbidena, 10 kubikoakin jogautako, ez? Landarbidena, bai. Hoi, 84an. 14an, 10 kubikoarekin. Bai. Eta, nik uste Landarbide bera ere apustua jokauta zeola lehendikan, 1 kilokoak indabar, eta arire, momentu hartan zeon, hobenari jokatzea etorri zela 10 kubikoarekin, kasu hontan Bai. igin, eta 130 jasoaldi, ez? Bai, 130 bai. Berak 118 uste. Bai, 18. Bai. Eta ja apustu latza izan zen. Jendiare ikeragarri orduan, ez? Bai, apustu honu jauan, gaina gu bilo gordo hauzuak, bi aiarrak, eta, ni baino desete xarxio, eta bai, apustu gorra izan nuen. Jende asko Zona hondik apustu izan nuen, bai. Jende asko ikuste, igual gara jartan 2000 laun. Bai, 2000 laun inguru izango joan, bai. Eta hoi azpitin jogatu zen. Azpitin. Gio bestia 9 kubikoarekin, aiz eta motrikuarraren aurkare bai, han bentaja eman da. Bai, orduan gertatuan, desente ikusute gatu nion kubikon, eta beti apustu zale izan duen, eta apustua gogoare beti ikutzen da, orduan, denola desente ikusute gatu nintzen kubikon, enintxakan kontrolioek momentu hartan, berdina joatzeko. Eta, azkenian hau mutiligaztia, aitzeta hau. Eta gaina oso demo gutxi intzin jarri gauzen lehuna, eta egon oso gaino oso demo gutxi intzin jarri gauzen. Bai. Nekin jogatu zen apustu eta bertan bera gatuan. Bai, nik uste arrezko ez gendul ikusi ez txapelketan. Ez, da, apustu jogatu ginen eta ni betxiko koiguak ginen, sortzikoak ginen, da han galdu inbertzen ginen. Baina apustu latza guan eta gaztien kontra, eta nime otesan gaztego motila, eta bai, apustu politi guan. Behatzikoarekin nik uste markarekin gatu zen. Bai. Eunda iru eta behatzi. Eunda iru eta behatzi jasoaldirekin. Bai. Aigean, 3 minutuko kontu hau, ez dakinantzako, aurren egiten dela 10 minutu, 5 minutu, 10 minutu justura esaten da, beste kontraioak egiten du 10 minutu, Bai. eta 10 minututik 10 minutu, egiten du 10 minutu, 20 minutu geldik egon, Bai. eta 10 minutu berriz. 20 minutu geldik egon, da 10 minutu izaten dira, Bai, hola egiten ze, beti oitura apustuetan hola egiten da,
10 minutuko izaten dira, harri handigua balimaia normalean, pixka jetxiten dira, 10 izateko partez, 7 minutu edo 5 minutukoa, 200 kiloko harriketa dienean, baina bestelako kasuetan, 10 minutuko apustuak esaten ditugunean, 10 minutuko modu hortan egiten dela esan nahi izaten dugu. Ondoren, beste apustu bat, eta ja, Aimarrenan, noski. Ez, aurretik guenatxo nagoen. Bai, guenatxona, 12 kiloko kubikoarekin. Bai. Anelatza, Bai, hoi 2002an guan, apustu honi joan, bai. Bai, netzako garri handi joan. Nik, dagaten pixu antzako eta nik eukitan zehantzako, harri handi joan, da, bueno, apustu gorra gotu ginen, da, jendiek esan, bai, guatzen hau, ni lan batzuk esan, bai, esko gatzoko apustu, porque enula bukatuko apustu bat, harri handi joan zala, eta, bai, baina apustu honlatzako gotu nien, bai. Bai, 12 kiloko kubikoarekin, behira jartzen magea, markak eta bar, eginda dauzkenak, 120 kilotik gorako mutila dira, esan dugu, 115 gorakoa. Bai, ni lau eta mozkilo bisatu nahi zinen martan da. Laro eta mabost. Bai. Horretik esan nahi duke, 12 kiloko kubikoa, arre jasotzen ibilitakuak ere, asko, jasotzeztan harria dela, ez dela ibili gabe, baizikan 12 kiloko kubikoa. Nik uste, nik indetan marki goren hoi dela. Laro gita behatzi okerrezpana. Bai. Laro gita behatzi. Nik uste indetan marki goren hoi dela, netzako. Gorra benetan. Pixua entzako eta arretia ikusita zeharri dan, bai. Bai. Marka ikeragarria dela esan nahi nuke, modu hortan, ez? Dala harri bat, gue modukoak ere, bai, 2 jasoaldi emateko eta gai izaten ginen, 200 kiloko jasotzea gendun, baina geho horrena joan da ez pensa oso erresa izaten zenik, eta geho, Osaramon gendikion, kubikoan oso nazela, baina gehien bat, horre beak esan duen bezala, zeon etzula lan hona egingo jarri horrekin. Espero etzan, laroitik gora ez ilotzeak, eta ni hola hitzen itun da, esaten, jode, balimai jua, honen lan ingoi, eta azkenean, laroita behatzi harri jasotzea, esan nuke, ez dakit, zemat gehiago ongo dian jasotakoak, markak eginak. Laroita behatzitik gorakoak. Bi ongoia. Aimar da guenatxo. Aimar da guenatxo. Da, oik ere, laroita amasei, eta amazazpi, ez dugu esan behar, 100 gehiago jasota daudeni, baizikan, hortxe. Eta gero ondoren, ja, azkenekoa esan deuna, Aimarren aurka. Baina beste generazio baten aurka. Bai. Neu ara zinen nion, nik gotu nuen gero lehen zanetan lakastien gotan, eta gero neurito gauzioten, bai da, aurreak gunta. Hori da. Ordu negoza, ez, Aimarrekin, zio goto gara izan. Nik banitxekin Aimarren kontra puesto goto ezkeo zaltzan dut jakuntako zala. Eta, 20 urten aldia ginen. Eta 20 kilon aldia. Eta nik 42 urte, eta arek 22 urte, eta nik 85 kilo, eta arek 110 kilo, eta nik jata jogatu. Honen guazitzen orduan, da jata jogatu nintzen, da, bueno, bitean da, eta empate ginen, da, azken egon, alten zitzen baino. Maila bitean. Apustu nagatu ginen, Maikako kubikoa zen, kasu hortan. Bai. Orduako ere, errekor bat egin da zeon, garaiko benean, nik uste, garaiko benetako urtiek izango ziala, amaikakua, ordu erdi segidan egintzan haua. Kerezpanoa izarnan zabalen. Bai. Uazan ikeragarria, laroita emeretzi kasualdi. Latza guan, bai. Arek ez da gaze, guzi, 30 Ez, baina esan nuke, garaiko benetakoa, amaikako kubikoarekin eta modu hortako harriekin, garaikoa zentzek ze urte izango zanua. Laroita maseia. Eta apustu hau etorri zan, handikan... urte, 2008 jango dugu nion. 12 urte. 12 urte behan dugu. 2008 jan, bai. Da zema jaso zein zuen... Ez, 12 urte ez, 16 urte izango jo. Eta, bai, jaso ginen Aimarrek eunda... Amagostan egon da sortzio. Baina izango joan, bai. Horretik benetan hori ere... Bai, apustu latzagoan. Bai. Asko moituzuna, herrikirol munduan markan sartzekoa, eta historian geratuko dena, bi generazion, beti saiatzen da egiten gaina, generazio baten bukaera beste batek aurka egitea, normalian gaztiak itxoina zite jo zarra berriz lehen jokatu nahi. Baina Aimar nekin aurretik ibita itxoen entrenatzen, Aimarrek nezen begin batea, Aimarrek zorzi betzi urte eta amartzen jula, nekin entrenatzean. Aimarrek 200 kilo gara jasozunen 14 urtekin neuk entrenatu nien, eta beti izan dio Aimarrekin beti izan dite, neu esan mi bezala. Adin bedeko juk eta, bueno,
plazetan beti nekin ibita guatxikitatik, eta gero behin jogatzea tokatu nion da, horiek hortza bezdik, rekura borja jo, Bai. gutxetan gertatzianak, vamos. Eta apustuk beti, orain arte esan dituen apustu boi danak, lan handik egindakoa danak. Ez dala horre gertatu frakaso bat edo beti lan honak egin apustuak. Bai, ondo tokatu izantzatuak, egin ezan plaza guan zenetan apustuak ja, korrustaldi honak inda, ondo tokatu izantzatek lan honak ia, bai. Be, arrisku gizatezki. Suerti eukitor. Nervioa diala, euntxarra diala, mila gauz gertatelezke, baina apustutan galdutakoak, irazitakoak, lan bikainak egindakoak. Bai, beti... gertatze, hori askotan eosen kiroletan lan luziak inda juten balen maiz, erratietu gara tokatzen juk. Bai. Lan handik hartuta da, bueno, hortan bizat suerte izan dit. Egia zan, bukatu izan dizkit lanak hartutakoak. Hoidek. Eta, bueno, apustuak utzi eta txapelketak Euskal Herrikoak, garri txikienak, bai. Gipuzkokoak txapelketak ere bai. Eta gizema txapel... Gipuzkokoak 15, uste bai dutela. Behin hartu guan bat eta... Bai, eta Euskal Herrikoak lau izan dizkit. Hor, lezioa da ikuinin eta bat irazita lezioa da ikuinin belanunetik, eta hor, kartila bat egin da ikuinin lezioa koskor bat, eta hor, benizkin zei bat hilabete geldi. Gero, kostantziaten sartzia arrastuan berriz. Txapelketetan da, eta gero azkenian Euskadiko txapelketak egiten gehiago berrizkin, desente gehiago berrizkin, eta neure zeatik neure buru-borna izelako, zeatik ukoen itxoen txapelketak gutiei. Idaigan bezala gertatuan, ni gari baten kontra jope hon nion, eta penarek izan nuan, ni txapelketak apuntatzen nion, da azkenean gatu nion, Euskadiko txapelketak joatu ber, o Gipuzkoako txapelketak joatu ber, da neue semiare jazita esoen txapelketan, 16 urte, 15 urte, ni beti gaztiei bultzen izan zion txapelketan parte hartzea, eta gertatu guan, urte baten da bitan, txapelketan izan amateak gonda, gu bi anaiek eta semia txapelketan. Irurok. Da, ez dio baina jogatu txapelketik irurok, porque nik ukoen itxoen txapelketai. Txapelketik esoen jogatu. Ez iruzio bezala itxeginun, eta txapelketik jogatu ez. Eta hori gertatu guan bi urtetan. Eta geho jazanen, ez nitxe geho izen egin batea, eta geho parte hartzea. Eta geho gertatuan, orduan txapelketan izateguan, Euskadiko txapelketan koatu guaiz, 12 gortakulara izateguan, harri gaun dina, eta orduan ziren, 12 gortakulara kendu ziren, eta 10 kuadro. Eta 10 kuadro esatu ziren. Eta bai orduan gazteken dian imozola txapelketan parte hartzea, eta hondi txapelketa horrekin jarraitzeik. Eta nik txapelketa hartan banaitxegan jarraitzia txapelketa giraziz, orduan. Baina, ukoen itxoen behin, eta kito. Eta hortatik, atuan, hortatik zazkat lau txapel bagarek Euskadikoak. Bai. Egile esan, hor, txapelketa kontu honekin askotan diskutitu, esaten ahitu izan du geha, eta harri handina bi urtetan jokatu gabe ontzan. Bai. Eta goatzen ez, nolaz asteasuna siginean berriro, eta benetan jendia konbentzitzen nolabait txapelketa egiteko animatzeko, esaten gendu, baina 200 kilokoa jasotze balima eta 12 kubikoa zumen, txapelketan parte hartzapat. Eta hola, gaur da euna berriz, harri handietan, 6-8 laun etortzeiela, baina bolara bat egon zan, itetzala, eta aimarrebeak hori esan beharrauka, bi urtetan txapelipe gehatu zen, inok parte hartzeetzulako eta kaso hoitan bezala. Baina ez dio, bakarrik, aparte, amezketak barria dela, igildoko harriak, noain zarautzen jartzen dezue, beste txapelketa bi harriko, bi urtetan irabazle. Zemat aldiz, igildokoa? Igildokoak hartu nahizkin parte 19 urte segidan, hon nahu igildo harria, eta idizkit behatzi aurrenego eta 10 bigarrengo. Osea, 19-tikan, behatzi irabazi, eta 10 bigarren. Bai. Aige igeldoko harria, oso txapelketa oso ezaguna da, harri kirolen izien, batipat are jasotzen, Donostin, aste nagusian jokatzen den, urtiak eta urtia damakizkin txapelketa bat, hor nagusitasun osoa erakutsi zibili zen bolara baten guenatxo, ondoren Jose Ramon hasi zen, marka ez daki nola dagoen... Nik egin jauskite emezortzi, gazu aldi. Eta marka meretzi ginduela uste, ez? Esan nahi nuke, zen mailatako harri baldarrekin ere, orain arteatu geha, kubikoa dela, zilindroa dela, harri baldarrekin ere, zean ere, amezketako harri ere ibilitakoa, esan duen bezala, beste bat txapelketare, ni hola noen buruatzen, baina... Hombre, harri baldarretan txapelketa asko, eta nik asko idazizkita, harri baldarretan txapelketa gaian ebai, mungian ebai, eta hori danetan
egia zen, txapeketak, etxete gatu bat txapeketak irazi gabe. Hortatik ganeak uste bateko nitxo, egia zen, suerti eukit, argi badarren toki guztutako txapeketak irazita nitxo gehienak eta... Azkenekuane, sorpresa bezala hartu zuen jendiak, ni ezik, ni bakarrik nitzala hartu enuna, azpitin etzen nule irazi. Bai. Aurrekoan ingen jungu kotxeen ordu batzik, alkarrekin, eta kontutan egon ginean, da niko garbi etzien utzi, garbi esen utzi, porque bez ezun, eutxarra bali mau, atzetik atzake mau. Bai, eutxarra bat baina dain naiz lopetegi, urraren kontuarekin, gazte bat beheskolakua, 20 urte, nik uste behai askotan esan ezan du jot, benetan klasia eta argi ustelek ze esan emango duen mutil badela, aurre segitzen badu noski, eta horrekoan txapelketa beraren aurka tokatu zaio azpeitin, bilak finalea aliatu zian, eta alkarren aurka egin behar. Eta behak esate zian, behak belan aite mau irazteziak, baina eunat ordu hartzek eta hortan ni seguruan, haber behak zeite hona, behak eberia egintzun, lan ikiarrian. Bai. Amarreko kuadrua 2 minututan, 8 jaso zitun. Nik hemen esanun, 8-2-3 jasotzeko abildadea zuela, oitikan 8 juntzen. Osea, nik espero baino, Lekio koikonen lan hona nintzen, koikonen patek inun, emezortzi gasoli 2 minutuen koikon askoek, kiarri. Betxiko koiko askoek, ibakik betxiko koiko 2 minutuen askoek tizkila gaso. Ez. Hane patek inun, eta ja kusirik jane bolan ja esperitzala, eta bolan berean ondo nintzen, da bai, egizan... Horretik, eta aigea, maixuak, mutilei, lan egin da, egin balu lan gutxi, bilak eutxarri izan balu, utzi intzio pensatuko genukena, baina numeruak ala salduta, ikusi genuen benetako lan intzuela, bai batak eta besteak, eta esan nahi nuke hori da, ez? Ja beste generazio bat, osea, Aimarren ondorengo generazio batekin, aiala, izketan Aimarrak eta ez dugu gaztu behar, 31-32 urtea, eta horiek ja 20 urteko gaztea datoztila atzetik. Normala horiek, normala gola berdik, gaina kirola gola berdik, ni 50 urte zaskatetan nire ikasti ezeka 20 urte, bagizea aldean hoi, Bai. 30 urte gutxio, eozen kiroletan, finalen notia bagarrik ganen etzako orgulua dek. Bai, oidek. Eta alde hortatik ganen etzako ezkeja hondik eta gila zan, bai, lan hona intzin, gaztia lan hona intzin. Eta oidek, egin berrekua. Oida. Eta, noain pixka pasako geha, gazteak egin da, sartu geanian, eskolak nola dazkan. Batipat, Jose Ramonek eskola bat dauka, zautzen. Bai. Ez du esan nahi, askok egintzte zuen moduan berea egin, niri ikasit eta ino iakutsi gabe utzi, baizikan dana bestaldea. Bere txian daka semia, biloba, anaia, baina aparte ere, kanpotarrai, o kanpoko eozin gazteiri nola aukera ematen dion, Jose Ramone bere abildadeak eta gauzak erakusteko, eta hola segitzeko asmoetan. Bai, bagik gue garaian nola izan gauza, osagele, bagik arregauzle eskola egizte benion, da batek, gazte batek arregauzleen hasi nahi badu, noa juna ez da gehiak atuan, gue garaian alabuan, bagoitzak bere altzun bezala, toki bila eta hola, eta pentsatu nien, hori izala etorkizuna, gure kiroleago, eta udaletxea bizkala onduta bar, lokal bat zauzko kiroldeki jamazakua jarreta, eta ozoinak atekikita, eta bagitxabek amagosteko kuarraila bat, eta gaztiak hortiz zatoztik, eta neure lehen esan denoi neure familia arteguadek, lopeteki hori, eta hori 12 urtean zigunekin, eta ikusiek ze lan nindun, eta zer lan nindun da, Eizagirre, Peñarikano, hortza bestik, Xabat, jago goto egi, oidanak hortza bestik, beti gura datozen mutlik gaztiek, eta nik guztu nahitxok. Lan egin naizela gota, neuda egitena eakutsi mintzat. Etorkizuneak gore, arregoziliak, egon dezaten ez da. Posgarri hoidek. Bai. Bueno, orain musika pixko bat hartuko deu, arran sartzeko, gaur beroek eta. Bai, bero. Etxean gelditu, azerrondo pasatu nu, ura gaua atzokoan, nire partetik oraintziak, buruko minari. Goizeko bostak ezkero ez dute zer gogoratzen, balantzaren urratxetan zapatari gabe nintzen, eskerrak nire galtzetan etzan txamponik gelditzen.
Urrengoan emango dut gizon zintzoaren planta, berandu baino lehenago egin beharko dutanka. Urrengoan izango da honek bueltarik ez dauka. Astelena biharamun, ezin ez lertzear nago. Sabeleko kalambrea, ezin dut gehiago. Ta zer ondo pasatu dut, ura gaua atzokoa, denbora luze batean, gogoratzekoa. Parranda zale naizela, pasatzen naizela, pentsatzen dut mai. Aukera sortzen denean, berriz guerrara joango nahi. Astelena biharamun, ezin ez lertzear nago. Aste burutan badakizu, etxean gelditu. Ta zer ondo pasatu nun, ura gaua atzokoa. Nire partetik orain zila, tripako minari. Astelena biharamun, ezin ez lertzear nago. Sabeleko kalambrea, ezin dut gehiago. Ta zer ondo pasatu nun. Ramon, segiko deu beste pixko bat, ez da segileke hemen eun osua, baina bueno. Hor esan duen bezala, eskolakin, gazteak bat, ostila, hoi galdetunen izun nola ikusten dezun etorkizuna, pixka bat. Baita ere, esan beharra da, Joseba Ostolatzak ere beste taldetxo bate baduela, harri jasotzeko eskola modu horretan, eta nola ikustek? Bai, nik uste dut okerre ontzala ez. Bai. Eskolako hain lan edaten eskola hori, eta gero beste bate hor jo mazioko Ostolatzakak, eta gero telerietara hor bazabaitzak, gaztek eginda, aimarrak eginda, bat eginda, besti eginda, nik uste dut hola segitzen badegu, nik uste arrankatu gola geixo ez da, eta hori berraz gola. Egotia toki batzuk, jendia iakusteko, gazte jendia iakusteko, bazio bintzatu, aukero bintza bazio goen lehen etzana. Eta azken finean, ikustetena da, dakin jendeak hartu dula, nik pixka bat hortikan lasaitu moduan, esango genduk ez, Izeta bat, Joseba bat, hoteleria bat, badakitenak ez, mundu hau zer dan, zer ez dan, beti askotan esaten haitu esan dut, betiko diskusio bat izan da, oso umetan ez dela hartzea ona harri jasotzen. Ni beti esan izan dut, baietz, behar dan bezala, baina baietz, umetan hasi behar dula, kirol guztietan, ez harri jasotzen bakarrikan. Zuke fulian, 17 urtekin hastean fulian, behan du daia. Bai. Behan du daia, fulian bezala inaiz, edozein kiroletan danak referentzio jartzeuelako, baina pelotan ere, igio tokatu leke ona. Baina nik uste, bentaja duela gaztetan ibilita. Baina bihar dan bezala, jolas bezala, ni honen biloa ikusten dut, 9 urte egiko ditu, gerrezpanao, eta 9 urteekin ze jolasen ibiltzen den harri jasotzen. Bai. Eta ni poza ematen dit, eta ni saiatzen naiz esaten ez dela kaltegarria umeak bihar da bezala noski harri jasotzen hastea. Eta idea etzekit hola pensatzeken, baietz, ala aia izelako. Nik askotan zatet, ikuste eskit itxian ikuste eskit, eta kalien baita zuek ikusten guztue. Gure bilobak ibiltzen jo, baina harri handiokin eskolako motxilak karga gehiozakak. Garko unian, umiak ikusten jo kargauta leheno gara baten astua gotezan bezala. Astua bazarra inola xokotu, kargauta balantzaka. Oengo umiak sortzia maruteekin eskola nola gotien baldakizue. Zen karga hartu batzen motxilakin da. Hori ona, hoi obia laustaldek, horretik izan nahi dit, gaztetxo bat asteanen harriakin, ez di jo harriak jartzen jo, harriak moduko egurrezko, kartoizko, eta jinea zila eta gaztia gina zeiunik ez daik. Umia dek, azkarrik ez den gauza, zertan. Eta gero, sartzizko jo harriko eskorrak, eta 10 kilokoak, eta 8 kilokoak, eta 5 kilokoak, eta hor pixkat jokatu, eta... Behin ikasi ezkero ere gorputzak zako ona izate lesiluak itzateko. Ejemplu bat askotan botatzen, eta ne garaian, hasi ginenak nire behandu hasi nintzen, behandu da noeztan. Nik 26 bat urtekin hasi nintzen harri jasotzen munduan, eta esan behar dut, nekin bate hasi zianak 20 urtetik gorakuak granoik ez da bilela. Eta adibidez, umetan o gaztetan ibilitakuak gehienak oso behandu artea aguantatu duela. Ejemplua nahiko zea da,
enijo izenik eta esatea, baina hala gertatu zen. Nekin adibidez, Joseba Zubeldia bat oso indartsu zatorren, ni ere bai, eta danak erretiatu ginen. Nire lesiluak hasi zian bat bestian atzetik da azkenian esatezu, ezin dut. Eta umetan hasi zianak, Inaxio Perurena bat, Joseba Ostolaza bat, zen nuke, gaztetan hasitako hiek, irauten dute, eta hor da biltza, esan nahi nuke. Adibidez, gu esemi eta Aimar, bilaka esatezet, oaino 32 urte hola guzkile, eta Hoike umetan hasitako... 5 urteago ja pasan zabaitzan horiek. Eta pentsatu, ze urte bila da mesitzen, da handik ze gehatzen zaien, da nola da bitzan, fiziko ondo, eta ikasi da ondo garri gauzen, da osto batza behare, bai? Bai, berroita hiru urte, eta... Behaitak punta-puntan txola nola osto batza oso txikila zela, Nazioen plazetan. Eta berroita hiru urte, eta hor da biltza, berroita 10 urte, esan nuke, harri jasotzea beti jotzen dute, lehesiluak izateko, bizkarrekua, belaunekuak, danak arazuak, behira jartzen batzea beste kiroleo zinetan, dana dazke arazuak. Nik guten noizien behin, masaje bat hartzea, eta gazte-gazteak, harri jasotzaileak grano izatik ikusten, baina danak izurra dute ikustezkit. Eta esatezu, hemen harri bakarrik eztik izurratzen, harri jasotzen ondo inezkeo, eta bihar da bezala zaindu ezkeo, behar da bezala lana inezkeo, kirol guztietan, hor ere gauza ez dela txarra. Eta gaur egunen, nik uste dauden maixuekin, hiru esan ditute hemen momentun oitzek eta biltzalako izenekuak, bai Ostolaza, bai Telleria eta bai Jose Ramon Bera, badakite behintzat zer ez dan egin behar. Eta hori gauza garrantzitsua dela esan nuke. Eta marka pixka bat, pasabizku. Leno hemen esan dit, gu aitzega, askotan izketan, ni minutu batean beste jason izkin alako harria, eta ni jason izkin. Jose Ramonek ez du hori esan biharrik. Jose Ramonek dauzka gehiena jasotakoak, markak. Eta hori ja beste koska bada. Normalak itzeiten den dengutik aparteko koska. Eta ez dakit, batzuk esatearen kubikoarekin batzuk esan. Ez egit eskain beste dazkak, ni hasi nago behira eta dana nastutak gatu nago. Azkenien jan itxekin, hartaino numero hondik ikusten izkin, ez da posible izango. Batzuk esango izkutzu, adibidez, 1 kiloko koikoak egin, minutu baten 17 soldi eman dana txok, 3 minutun 30 bai, 2 bostekotan 80 gasolde ere bai, eta 3 amarekotan 188 gasolde ere bai. Eta marka daude. Marka zabestik, garkune marka goi gauzue zabestik. Gero, 113ko koikoa eo betziaro koikoa egine 3 minutun 27 ere bai, Bilbon jasota, eta 3 amarekotan 173 ere bai. Lehen esan da, aitzietan apustu hortan, marka hori bandi bizide iziok. Gero, 185ko koikoa egine, horre bai, minutu batean 13 gazoaldi, 3 minutun 24, 10 minutun 53 eta 3 amarekotan 185. 50 minutun. Bai. Eta gero ordu erdi bateko markara egin dena itxokor, harri horrekin, eta 108 soldi eman dara bai, ordu erdi baten. Eta, gero 11ko koigu egine bai, ordu erdi baten 86 gasoaldi. 16? 86? 86 gasoaldi, horien emarkaziok. Ordu erdi segidan, hau ez da 30 minutuko. Ordu erdi segidan. Ez dira lan asko egongo, harri jasotzen ez dakit beste marka egongoan ordu erdi segidan egin dako. Beste harri batekin, ozinekin esan nahi. Bai, zail txamara izan guek. Ordu erdi neske da benetan pensatzen jarri. Eta gero, 1 kiloko kopare minutu batean 24. Gero Guinnesseko horrekor bat egin 1 kiloko kopak egin baita ere 22 gasoaldi. Hoi nu ninuan? Laguntzuli gabe. Marri den egin hoi. Bai. Eta gero behar zainen beste errekor bat indazaka, baita ere 1 kiloko kubikua 14 gasoaldi, eta 1 kiloko kopa 21 gasoaldi, baina lautzuli gabe, neonek garraia jarri eta neonek jaso. Eta hori dana indan itxuok 10 minutu tartien egin, badetik bestea. Eta, beste marka askontan, ni launtzia baino beto. Bai. Ni launtzia junbaniz marka bitea, seguro gutxi gingo gola. Bai, azken baten ikasen jo, ez da lan horiek jartzen da jarri eta jaso eta horiek ikasen jo asko bitzen maiz, eta ni orduan desentio bitzen nioen, zibizutan da bakarrik eta horteltik etorro joan askotan marka horiek, ez da, jaso eta jarri nio este garraza. Ez koltsonetara joko jaberdek hortako eta bai, este garraza. Baina ikasen jo, horiek ibale maiz ikasen jo.
Beste getziok hor, beharrak, eakutxe jik. Ikasi egitetu baino goen beste jasotzeko, ja, berezko biardik, Bueno, hori izan leke, bai. Seguru baietz, nik esatitu, ala. Bueno, ni galdera dauket entzuten honez markan historia eta, bueno, begik piztu zezkit Guinnesseko rekorra eta gaina marri den. Bizkat esplikatu gozu, nola izan zen, nolatan hasi zinen hortan, Madrideko esperientziai nola izan zen, jende horrein zenun. Bai, bueno, Guinnesseko rekord batzuk grabatu joan Madriden, eta, bueno, Italiako telebista baten zago joan, grabaketa horiek, eta, bueno, deitu ziaten, lehen hori ibitan antxon, iten marka bat, inin, orduan Frantzin grabatu ginen, baina orduan ez ninen ondo bili, eta oita gazualdi emanetxizkon, 100 kiloko kopai, ez oita bai gazualdi emanetxizkon, 100 kiloko kopai, baina launtzeli egin, osea, harri gazualdiak utean bezala ez da, harria jartzen zuna bat, eta bestietak jo, bueno, hori mejroatzia bat zeon da, bueno, hori mejroatzia hobi ezala bakarrik ingo nula marka. Launtzeli gabe, harriatan ni bakarrik eta kitxo. Eta, bueno, idea guztatu ziren, eta, bueno, alaxe, egun nituen Madrida, eta oita de gasoaldiko guan nimerra marka. Ezin barrio bestela, etzin barrio, porque oita bateko abazitxon, da oita beikua zitxon nimerra. Guinnessen hartzeko, eta, bueno, horaxe, eta da, guatzen justu, gasoen eskin ezke, ez garrexa, eta Exacto biardik. kamaran aurren da, beru aurren jauan, eta minutu batean gauza gutxi askoek, askoek eta... Eske, 2 segunduz azpitikan jaso aldi eman behar da. Ose, 2 segunduaino lehenago, porque ostu ibellozo. Hogei di, 2 segundun. Jaso eta gero harriatze jarri berdek, botata, eta hostian niko larri bilintuan, baina, bueno, gero azkanan epailek eta ez dira, bezala guak oso zorrotzak eta azkenian ez dira, gero esatete, emaitza ez duzun, esaten zeitun, porque askotan behar iritzen zaile, ez da lagazoaldi hona, o ba lagazoaldi hona, ez da hor bizkat dudak eta ontzien da, bueno, azkenen ikustezunen tortziela diplomagin, horrek zain edo egin dezula, eta, bueno, tortzien diplomagin deman zien da, guztua. Esperientzi politia zen. Olako esperientzi, olako egitetu, esperientzi joik. Eta gero, karo, nik esatetena, hoidia markak, hainbestetatikan, baina gero aparte markak gabe gehatu jana leheno esan deuna, 12 kiloko kubikoa adibidez, 89 jasotzeak, eta olako markak hainbat eta hainbat azkalan, ikeragarrekin dagoak beha bezalako argozaiak, nik uste, herrikiroletan historian geratuko den gizona izango dela. Eta, bueno, bukatzeko, semea, bilogare bai, atzeti badator. Bai. Bueno, semea ia etorrita dao. Bai, jaspaldiko. Eta biloba ere, amorratzen, jakez, eta oso lan ondila da gainenik, momentu mintzat, eta ala segitzeko modun. Eta, bueno, bukaera, 50 urteekin, aurrekoan aintzun gendun, ja utzi inbiar dezuela. Bai. Hori niko garbi jaukit, hori... Oain altesti dezan, itxen da inun isilik aukit, baina ja oain dela 2 urtetatik, pentsatzen din, 50 urte numero jokit jepa, usteko, eta gainetik nola ondo bilatzen nahi zen, oan di garrazoek gehiago, eta ja garaia atorezek dela usteko, ez utzi baizik txapleketak eta torneuak eta baizik eta plaza guzti gutxi, eta bai, hori aurten izango egene azkenek urtia, eta despeide bezala marka batekin utxikoit, bakik, amoeste guztez eskite nahi errokak, osan lehi badakik. Eta markatxo bat ingo jat, markatxo bat baino gehiago izango negik, marka neko potente bat hain nauk prestatzen biskat, eta hori guain udako kompromisuak eta bakik, herritan hartutan itxoit kompromisuak eta batzuk, eta hori egin da, ja, oktubre aldea, ez da egite, iraila aldea hor, kusi berko eskio feitxak eta nola da bestin, Baina komentara iztere izango izan hortan, pentsatzeit? Bai, bezin aldatuko gaitu noen. Eta, bueno, hortxe ingoi gola marka bat ingoi eta horrekin txe bugatuko dit neure karrera, eta horrekin izango dekene azkeneko eguna bai. Niretzako merito hondikua, egin behar dekena, baizikan gehienok, da ni bat naizelako, lesilua, arrozoia izan dio, lesiluak, ni askotan azkenian, hemen mina hartzezpanun bestian azkenian, baina erabakitzek ustea ez. Askotan esateit, ezkondu initzal urte hortan horretik utzi nula, ondo gehatzeko esateitoi, baina beti esateit, ibezela, dakaken mailakin, lesiloi gabe, eta usteko desizioa hartzea, benetan txapeldun handia bakarrik egiten duela. Osea bakarrik esan nahi nien,
da gaina bilotzez gaina, zorionak ematizkit modu hortan bukatzeko desizio hartu gelako. Netzako ikeragarrialako. Ez dek errezata, dakaken mailakin esan duten bezala ustea. Eta benetan, posten hauk hola ustea, eta hala ere plazetan ikusikot, behin baino gehiago. Bai, plazetan hori gure. Hor noen pelotarik esan zuela sekula utziko, pelotan zuriz jaztea bai. Bai, gainera gaten lanak egin ezin ditutxik, eskola zakatarriko zego, eta gazte hori landu beraziok atope hori bakik launtza asko berdile, bat eta beste eguteko, eta eakusteko, eta daneako, eta bai, Bultzatzeko asmoetan mitzat. Bai, harri mundu zartuta topera, eta gauza gehiago ditu gore, bai, eskola haunditzia, eta jende gehiago animatzia tortzia entrenatzea, eta lan hori dana, bai, oa minio denba gehiago eugiko itu orduan, da, oen etzego demore hartu merezieteit, Claro. eskolantzako garrik ez, eta orduan, eskolantzako garrik izango denbora, eta lanbidiak egin bateziak, denbora hori, lanbidiak ona zakatik, beti ikusiz lan egin zauzko guztara etxen, eta, beti atzaldia jaia gutxet, eta hortatik aldia zakat. Beti, zene laguntza... Bai, nek iroleko Autokritika. eskertzeko edera, holako ordutek gehiago gutxia, eta, eta gero eskolakin jarraitzeko ere, bai, dudik ez. Bukatzeko, Jose Ramonek txaleko jazti utziko du. Arreka sotzen. Ala, esate alda? Plazak, ez dakit, ala esatean nahi hoiz etorrez eburuen, no? Bai, bueno, vale. Bai, gue kason. Txaleko jaztea, gue izango da utziko una, baina plazaz ez. Da, gaina, enuke nahi ustea, benetan bere laguntza plazetan asko ikustealako, eta ala segin delako. Ez dakit bestek izan nahi deken... Marka saiakera horren inguruan, burun daukazu ja zehaztuta ze marka saiakera izangoan, edo... Burun bueltaka bai, baina Baina jogen ez da... Bai, oan digatea beziok, zeatik ez, oan udaran ibiliko nauk harri mota batzukin, eta hoi apotxatuz, bat eskubatek emitzat izangoek, harri bat eskubatek itxetan izangoek. Lan bat, eukiloko kopa bat ibilikoit, eta gero bestia... Zeu esko harri kubiko izangoek, baina ze kubiko ondik etzakat hoi garbi, eta hor, hauten guda apotxatuz, preparazio bezala, eta zein harri bitzetan gehiena, hoi apotxatuko jat, markatzeko. Baina nik uste hori dana, eta prentza horreko bat egin, eta rekorra zautzen izangoek, zauzko guda itxea, eskua eman zidak behar zautzen nahi dula marka hori beste inunez, nahi zautzen bizena izelako, eta lana bertan egitelako, eta eskola... ere behatik jarren nolako, eta oidan atikan da, eta beste gauza askoan gatikan, zautzen izango ala bai, baina egun eta oidana zehaztuko du, eta ze marka izangoan bai, eta bai, aurrean zean jarriko du, alkarri berri, eta egin bai politia bazeko du, eta, a ber. Ala, espero du. Bai. Ni bintza bai. Bale, ikzeuru bai ez. Bai. Bueno besterik ez, hemen izan dugu, niretzako haundia den argaztaile bat, Jose Ramon Iruetagoiena, izeta begarrena. Eskerrik asko bai. Atxaldeon, da beste bat arte. Agur. Propaganda, jatea golfa eta ipuina hundi hori. Eta Espainiak margotu, ta doktore jantzi, ta izan barea.